Buenas tardes. Arratsaldeon eta eskerrik asko James Elroyrekin topaketa honetara etortzeagatik, zeina ongi ezagutzen baituzue dagoeneko. Argitaratu berri duen ekaitz hau liburuari buruz hitz egingo dugu. Argitaratu berria Los Angelesen bigarren kuartetokoa, laukokoa, eta behin eta berriz itzultzen da laukote horretara. James Elroy zaila da, aurkeztea, baina denok gogoratzen ditugu La Dalia Negra, L.A. Confidential bezalako bere eleberriak, ja literatura poliziakoan, literatura beltzeko gailurrean daudenak dagoeneko, eta behin berea den estilo hori azpimarratzen jarraitu du behin eta berriz. Pertsonaien psikologia txikia garatzen du eta definitzen dira pertsonaiak aktuatzen duten neurrian. Violentzia dago, novela beltzean beharrezkoa, baina hemen oso basatia da ustelkeria poliziarena, behin eta berriz azaltzen dira gai horiek Elroyren obran. Kasu honetan, ekaitz hau liburuan, 1942ko urtarrilean kokatzen gara, hasiera gogoratu egin behar da, marku zehatza ematen baitu eleberriarena. Japoniako armadak Pearl Harbor bombardatu berria dauka. Barkatu. Ez, hori da, Japonia entzun duelako jarri da hori, horrela. Bai, itzulpena entzun behar du horrela, bai, orain bai, ongi. Esaten ari nintzen bezala. 1941ko abenduaren 7 gaude, Pearl Harborreko bombardaketa orduan gertatzen da Japoniako armadaren aldetik, eta eleberriak justu ekiten dio 1942ko urtarrilean Los Angelesen, eta traman daude Los Angeleseko polizia, japoniarrak daude, baita ere sartuak, estatu batuetan bizi direnen gainean errepresalia handiak daude, eta mafiatzen atarraren erabilera, eta gero Mexiko ere azaltzen da, Baja Kaliforniatik oso gertu bai gaude, eta handi mugitzen zen guztia. Testu inguru historikoak novelan, bere novela guztietan, baina honetan bereziki oso garrantzitsua da. Azteko, gogoratu, hasieran eta pixko bat aurrerako azaltzen direla Franco, Falange eta Gernikako bombardaketak. Zaiguzu zergatik. Ez dut entzun aurkezpena. Ez du oraindik entzuten, esaten du norbaitek etorri behar duela eta konpondu behar diola, ez diot entzuten. Ondo. Galdetzen nion Jamesi, teknikoak dio berriro ez duela entzuten. Teknikoa mesedez, badirudi berriro jon egin zaiola soinua. Zergatik azaltzen da novela horretan? Zergatik ez? Itxaron pixkatxo bat, orain? Bigarren katean, orain entzuten didazu.
zergatik jaipatzen ditudan Franco, Falange, horiek denak, hori zen galdera? Kondor legio beldurgarriagatik. Liburuan halako metaketa bat daude, fasistak, daude komunistak, Mexikon, Estatu Batuetan, 30. hamarkadaren bukaeran eta 40. hamarkadaren hasieran dagoen guztiagatik. Eta gero baita ere, badago konbertsio bat fasista, polizia era siniestro batena azaltzen dana. Ezagutzen dituzuen nire novela beltzetan, ezagutzen duzue, ez dizuet esango norden, zagian ez du norbaitek irakurri nire novelarik. Bueno, hori egiten denean bi aukera daude. Edo geruza historiko desberdinak sortzen dituzu, aran desberdinekin, eta orduan esaten du jendeako, Franco, errepublikarrak, fasistak, 30. hamarkadaren amaiera falangea, edo jendeak testualki, testu inguru orokorrean, edo egin dezakezu hori, edo egin dezakezu beste gauza bat. Alegia palmondo tropikal bat idatzi. Bi pasarte idatzi eta egin. Ez du itzulpenik behar. Gero hitz egingo dugu pixko bat gehiago, zure eleberriko estiloaz, horrek ere bilakaera bat izan duelako, orain zure novelak luzeagoak dira, esaldiak apur bat luzeagoak dira, lehenago izaten zirenak, baina horrela da, ez da? Hitz egin, bai. Itzul gaitezen alderdi historikora. Galdetu nahi dizut, ea talde fascista horiek, korronte fascista horiek, Estatu Batuetan, eduki zuten noizbait urte horietan, 1941, Bigarren Mundu Gerran, aukeraren bat eduki zuten presentzia politiko indartsu bat edukitzeko Estatu Batuetan. Ez, beti ziren mugimendu lehenengo amerikano frantsesak izan ziren, gero Ku-Klux Klanera honetako mugimenduak izan ziren. Eta beti mugimendu txikiak, alegia Ameriketako gorputz politikoan zati txikitxo bat. Eta ez da aztu behar, ez da ere eskubi lunatikoa bezala daudela baita ere, 30. hamarkadaren bukaerako 40. hasierako komunistak ere momentu hortan, ez da lehen, hiltzen ari zen milaka milioi pertsona, eta gero zegoen konspirazio orokorra nere ekaitzau liburuan azaltzen dena, eta konspirazio bat, eta komunista aluek eta fascista aluek antolatua, konturatuta zeudelako lehenago edo beranduago, Mendebalde demokratikoa irabaziakingo zuela. Utzi, etzazu politikaz hitz egin, mesedez, etzazu fasistei buruz gehiago hitz egin, komunisten baitan. Zati txikitxo bat ziren Los Angeleseko poliziaren barruan, 30. bukaera eta 40. hasieretan. Ez nago azerre, zurekin ez, baina ikusten zaitu, nondik doan elkarrizketa. Bueno, nik usten un fasistak pisu oso espezifikoa, oso berezia zeukala novela honetan. Pentsa, zala, ez da? Bai.
Nik nire argitaratzaile Amerikarrari eskatu niolako, atera zezala simbolo bat jasoko zituena. Komunistak iztoa esbastika, mailua eta esan zidan hori egiten badugu inork ez du ezagutuko. Zeren liburuaren bukaeran, baita ere, badago marrazki bat fasistak eta komunistak biltzen dituena. Novela beltzeko planteamentu orokorrak dira, ez daudela onak eta txarrak. Uste duzu novela honetan ere aplikatzen dela? Bueno, oro pentsatzen dut. Ez, jende zintzoa badago, eta zintzoak poliziak dira. Poliziak dira onak, Elmer Jackson, renegatu bat eta Bezos Carolina tipo zintzo bada, William H. Parker baita ere pertsonaia zintzoetako baten da, poliziarik onenetako bat bihurtzen dira 20. mendekua, eta berak ezin duena egin da, ados dago Osidoren esekuzioarekin. Egia ez egin gabeko krimen batzuengatik salatua baldin badago, eta ordan bere ambizio pertsonalak albo batera uzten ditu zuzena egiteko. Hasi da homosexual japoniar amerikar hain torturatuak edozein gauza nahi zuen internamentu zelaietan ez ezaten sartu Ameriketan. Eta gero, dago emakuma hori izaerain sozial hori daukana, eta emakumeek hitz egiten dute, nire ama islatzen dute, basatiki asesinatu izan zena, eta gero, fasista komunistak daude, 5. kolumna Mexikon horiek dira tipo gaiztoak. Pertsonaia erakargarriak ez fizikoan bakarri, baizik beraien hortasunean ere, zure nobeletan badira, eta Claire eta Joan aipatu dituzu, pertsonaia positiboak dira, ezta? Bai, Claire ez da pertsonaia positibo bat. Komunista baten da, baina ez da garbi azaltzen hori. Nik ez dut, Kein edo Johnen adina sakontzen ez da eroietako bat, bizirik jarraitzen du hori bai. Bera azaltzen da bestere aurreko liburu batean ere. Hasi da Doc Brown zintzuetako batzuk dira horiek. Denak dira pertsona zintzoak, torturatuak, aberatsak, apasionatuak. Bai, deskribapen basatiak, violentziaren deskribapenak, bai. Ez du deskribatzen sexualitatea, ni xetasunetan sartzen naiz, xetasun gakuetan sartzen naiz beti, indarkeria, xamurkeria, sexualitatea. Bizatitan baipatzen da ez naiz luzatzen bezala zerbait galtzen duzu. Era honetako fikzioaren artean, novela beltzaren artean, hain zuzen funtsezkoena da xetasunak, oinarrizko xetasunak hizkuntzarik ariketa garbienarekin adieraztea. Askotan laburdura ariketa baten da, eta era azkarragoan adierazita, bi puntu narratzaileren arteko biderik motzena zein da. Nik sekulura ez dut azaltzen aitorpen edo azterketa forense bat. Kriminal japoniarra isidoz hartuta dago bide batean atzarrastuak begiratu eta nik ez dut prozedura guztia azaltzen, baizik deskribapen zuzen bat egiten dut.
zeren bestela geratu, gero irten eta gero prozedura berez azaltzen baduzu orrialde batean, aspergarria da hori, eta horre berriro narama zure komentaria betera, Franco, Gernika, Legio Kondor, horri guztira narama horrek. Nik deskribapen fizikoago egin ahalko nuke edo nabardura historikoak sartu. Lehenago esaten zeidaten, orain lehenago esaldi laburrak ziren, orain esalde luzeagoak, pasarte luzeagoak, zergatik hori, Elroi jauna? Nire aurreko 2 liburuetan, Perfidian, Ekaitzau liburuan ere, eta aurreko 2etan, kanporatu nahi nituen nire pertsonaiak, Turtle, Isida, Kei, ziren pertsona batzuk benetan, pentsa daiteke oso brillanteak direla, ez da ohikoa, eta orduan zuzendariari esan behar duzu, zertan pentsatzen ari diren. Eta momentu honetan, zer pentsatzen dute historia Amerikarreko momentu izugarri hori, eta zer pentsatzen dute eta hori ezin da esan, estilo hiper laburrarekin lehenago neukan bezala. Kasu zehatz honetan 42an, Bigarren Mundu Gerra funtzionatzen zegoen, zer aurkitu duzu literatura aldetik erakargarriena edo seduzitzaileena eleberria guztia garatzeko. Lehenengo hiria eta gero epoka ere, 2 gauzak doaz batera. Beti gustatu zait iragana, beti gustatu zait historia, atzera begiratzea gustatzen zait. 58an jaio nintzen, liburu honetan kontatzen dena baino 6 urte geroago. Eta niri beti asko gustatzen zitzaidan ikustea Mundu Gerrako aldizkariak, edo Vietnamgo bombardaketenak, edo Japoniarren erasoenak, Pearl Harborri. Horiek denak ikertu dira, eta ni mundu horretan bizi nintzen. Orduan ez neukan ordenagailurik, orain ere ez ditute irakurtzen. Ez dute literatura garaikiderik irakurtzen, beraz horrela bizi naiz telefono mugikorrik gabe, nire aldizkari ez inguratuta bizi naiz, iraganarekiko maitasuna garatu dut, iraganeko gertakizun violento horiek jasotzen ditut. Ni Los Angelesen bizi izan nintzen, garatu nintzen hemen, Euskadin Bilbon, Espainiako beste nubaiten bizi izan banitz, beste pertsona bat izango nintzen, gazteleraz idatziko nuen, baina herrialde honi buruz idatziko nuen. Gertuen harrapatzen zaituenari buruz idazten dut, nik ezagutu nuen lehenengoari buruz idazten dut, eta hor nago zakur amorratu bat bezala guzti hori adierazten. Kaliforniaren zati honetan ekialdeko biztanlego asko dago, eta pixka bat egoera esplosiboan daude, baita ere eleberrian oso ondo jasotzen duzu egoera hori. Konta dezakezu hori? Apur bat. Nola zen? Laurogeita baten amaieran, 83 arte, zer gertatu zen Japoniarrekin? Eskaindu zitzaien aukera bereietako askori, zelai horietan preso zeudenei irten eta armadara joateko aukera eman zitzaien, armada amerikarrera joateko aukera.
eta Asian terrore garai bat bizi izan da zeuden, Pearl Harbor aurretik, Txinaren kontrako erasoetan, gertatu ziren gauza batzuk, eraman zituztenak txinatarrak izugarri gorrotatzera japoniarrak. Beraz, Los Angelesen zegoen Chinatown eta Little Tokyo biak zeuden, eta etxadi batzuk ziren iparraldetik hegoaldera bata bestearen ondoren eta elkarren ondoan. Eta orduan hortzen zeneukan errezeta desastrerako. Orduan, hilketak gertatzen dira, noski, bazegoen gizon korear bat, ez, Filipinarra zen. Entzun zuena abesti anti-japoniar bat irratian, bera irte zen, eta tiro bat jozion bere ustez japoniar bat zen bati, telefono kabina batetik, telefono dei bat egiten ari zen, eta, etzen japoniarra, txinatarra zen hil zuena. Eta uste dut hori dela gai arrazistaren metafora hondia, momentu hortako gorrotuaren metafora. Japoniarren eta txinatarren arteko harremanak oso violentoak ziren, Pearl Harbor aurretik. Gaizki eramaten ziren, baina ez zegoen violentziarik, hori horrela da. Esan dezagun indarkeria intermitentea zegoen, baina indarkeria horretatik oso gutxi gertatzen ziren, Japoniarrak txinatarren kontra jotzen zutelako. Eta eleberri honetan badago violentzia bat Japoniar eta txinatarren artean gertatzen dena. Eta, pentsa daiteke nik asmatu egin dudala. Ez duzu zure garaiki den novela beltzik irakurtzen, edo klasikoen novela beltzik ez duzu irakurtzen? Ez, nik asmatu egiten duz, funtsean idazten dudana. Ikerlari handiak dauzkat, frogatzen dituzten, nik idazten ditudan datu guztiak, urteak, datuak, akatsik ez dezadan idatzi, noski. Baina ez dut, eziak dokumentatutako zerbait bezalako zerbait idatzi baizik, nik txizpa hori bilatzen dut zeinetatik abiatuta gertatutakoa estrapolatu dezakedan. Nik irakurri dut materiala Baja Californiari buruzkoa, Mexikoko poliziari buruzkoa, Ameriketako polizia eta armadarena, eta Kyojo Aramakari buruz hitz egiten da, pertsonaia bat, hau desagertu zena, Baja Californian, Ensenadako bere etxean, 51 abenduaren 18an, Pearl Harborko erasoa eta 11 egunera, eta hori da, liburu honetako pertsonaia handietako bat. Beraz, hau da modu bat, hemen bilbotarroi erakusteko modu bat. Nik pertsonaia hori asmatu egin dut, pertsonaia hau Ensenadan, Baja Californian desagertu zen. Pearl Harborko bombardaketa eta handik 11 egunera. Hori nik asmatu egin dut nire buruan. Ez duzu historiako libururik, dokumentu historikorik irakurtzen, novela beltzik irakurtzen duzu, badaukazu zaletasunen bat, badaukazu klasikoren bat, beste batzu baino gehiago gustatu zaizuna? Nik bakarrik irakurtzen ditut detektiben novelak funtsean, torturatu nahi banauzu, ea Faulkner irakurri dudan, McCarthy eta irakurri ditudan galdetu nahi didazu, McCarthy eta Faulkner bataz ere, zeren badakizu, beldurgarriak iruditzen zaizkidala. Nik novela beltza detektibenak hilketen novelak irakurtzen ditut,
Novela poliziako onak iruditzen zaizkit, baita serie poliziako onak ere, edo filmeak, detektibenak eta polizienak, eta baita ere novela herrikoiak gustatzen zait, adibidez hori esageratu horiek, Harold Raven, Wallacek idazten dituztenak bezalakoak, eta batek irla basamortu batean sartzen baldiman hau klasiko espainiarrekin, Quixote, Cervantesena, adibidez, emanaz, edo Shakespeare eta bere obra hundiekin, uzten banaute, edo idazle Amerikarra hundiak, surrealismo magikokoak, klasikoak, 20. mendearen hasierakoak, justizia sozial amerikarrari buruzkoak eta bar, bueno, aspertzen naiz izugarri. Eleberri popak gustatzen zaizkit, gai esageratzen dutenak zeren Frankok esan zuen bezala, bulgarizatu ezin den literatura, ez da literatura eta ez du iraungo, eta nik uste dut bulgarizaziorik handiena hain zuzen arte amerikarrarena zeran oinarritzen dela. Bi arte pop modutan oinarrizkoenak amerikarrak egiten dituztenak, fikzioa, hilketei buruzkoa eta jazza. Bueno, badaukazu liburu honetan parte garrantzitsu bat azaltzen dena, musikari eskaintzen diezu, zer da gehien gustatzen zaizuna jazzetik? Zergatik sartzen duzu bereziki liburu honetan? Autoktonoa delako, 52ko Los Angelesen talde handiak orduan txari ziren sortzen, eta orduan sartzen dira bibopen lengoaia berri horretan, zeina jazz modu bat baita nik izugarri miresten nuena. Eta aukera eman zidan honek, erakusteko topagune bat fasista eta komunistena, eta zenbait anarkistena, eta han hitz egiten zuten gizateriaren krimenetaz, eta elkartzen ziren txuriak, beltzak, asiarrak, latinoak, eta osongi pasatzen zuten, zeren beraiek desberdintasun politiko-razialak alboratzen zituzten, eta gehien gustatzen zitzaiena egiten zuten, gehien gustatzen zitzaiena egiaz jazza zen, jazzain amerikar hori. Eta hori da novela popularrak bezala, musika popa bezala, eta hori Harold Raven edo Wallacen liburuetan ongi islatzen da. Baina musika oso intelektual bat, da ez da, novela beltza bezala, baita ere, zuk zeuk jarraitzaile oso handiak dauzkazu intelektualen artean. Ezakit gustatzen zaizun hori edo ez, baina bai, gustatzen zait, niri libura gustatzen zaiona, niri gustatzen zait, eta irakurlekin elkartzea eta berekin hitz egitea gustatzen zait. Zeren uste baitut, batzuetan, norbaite galdetzen ez dizun arte, Perfidio Asidok 23. orrialdean zergatik egiten du hori edo, zergatik edo 18 urteko gazte batek esaten duzu keilei da nire neska eta esaten diot. Bai, jarra izazu ametsetan mutiko, baina esan behar dizut
Orain 100 urte beteko dituela, urte bete barru. 2020 urtean betetzen ditu 100 urte, gustatzen zaizu 100 urteko bat, tira mutiko. Bueno, horiek dira niri gustatzen zaizkidan gauzak, jendea gauza horiek esatea. Hori da, bueno, fikzio popularraren parte bat, jazarekiko, polizia beltzekiko, nik irakurtzen dudan hori da. Ez bebop entzuten dut, musika klasikoa, kamara musika asko gustatzen zait, romantikoak asko gustatzen zaizkit, Beethoven asko. Baita ere bebop goiztiarra, berantiarra, Duke Ellington izugarri gustatzen zait, Stravinsky, Bartok, asko gustatzen zaizkit baita ere romantiko horiek guztiak. Bueno, Los Angelesera itzultzen gara berriro. Zema demora daramazu Los Angelesen bizi gabe? Azken 38 urteetan, Ogutatik, 29, Connecticut, Kansas City, San Francisco, Kalifornian pasatu ditut. Beraz, azkeneko 9 bakarrik daramatzaten Los Angelesen. Eta ni emakumengandik banatzera joaten naizara Los Angelesera. Galdetu nahi nizun, ea Los Angeles distantziatek ikusita, ea hobeto idazten den hiri horri buruz urrutitik ikusita. Ez, eta pentsatu ere. Edozein tokitan nagoela ere egin dezaket. Eleirko laukotearen eta baita bigarrena ere Los Angelesetik kanpo idatzi ditut, Los Angelesetik kanpo egonez. Bueno, galderen txanda da, publikoaren txanda da, beraz, zuetakoren batek, galderaren batekin nahi badu. Tira, venga, txalo bat. Edozein gauzari buruz hitz egingo dut. Nik sortu den munduari buruz. Ez dut politika amerikarrari buruz hitz egin nahi. Ez dut Trump presidenteaz hitz egin nahi. Ez gaur gertatzen denari buruz. Nere gorputza, nere burua, hor daude 42an errotuak. Beraz, niretzat ez da ez zer gertatzen, existitzen 42 geroztik. Mundu horri buruz hitz egiten dut. Eskerrik asko bioi, uste dut zoragarria izan dela elkarrizketa. Galdetu nahi dizut, edo feedback eman nahi dizut. Zure novelak zinera eramateari buruz Elea Confidential bezala, bantailekin, arazoekin, eta ea berriz egin gozenuken. Bai? Berriz egingo nuke, zeren dirua da inork itzultzen ez duen oparia. Eta zinera egokitzeko baimena matekotan, ezako aukera askorik zinera eramateko, eta eramaten bada, usaintzarra edukiko du. Hori esan da, egiten dizuten txekea. Nire lehenengo emazaren gandiko banaketa finantziatu zuen, eta ez dut uste pelikula on baten denik, uste dut tortilla baten sakonera daukala.
Russell Crowe, Kim Basingerrek nola aktuatzen duten, Kevin Spaceyk nola aktuatzen duten, etzai gustatzen Guy Pearce, James Cromwell oso txarra baita, Danny DeVito oso txikitsua da, James Cowell horrela handia da, baina, bueno, hori da dagoena. Baina baitere egin zen pelikula bat, Dalia beltzari buruzkoa, harrera txikia izan zuen, eta Elea Konfidenzialek harrera handia eduki zuen, eta Dalia beltzaren pelikulak askoz 50 aldiz liburu gehiago saldu ziren bereak Elea Konfidenzialena. Dalia beltzaren askoz liburu gehiago saldu ziren, Elea Konfidenzialena bizitza guztian saldu ditudanak baino gehiago, baina konpentsatzen duena da, irabazten duzun dirua. Bai, tortilla espainiarra probatzeko esaten dio, bai, sakonera handiagoa daukatelako, ez dira tortilla mexikarrak bezalakoak, bai dira oso planoak alegia, oso miak. Eskerrik asko etortzeagatik eta eskerrik asko zure lanagatik. Uste dut azken urteetako historia intriga onenetakoak dira. Galdera bat, kontatuko diguzu, ze idazketa prozesu jarraitzen duzun? Azten zara, struktura guztia buruan duzula, edo azten zara idea batekin eta gero garatzen duzu, gero dator prozesua. Nola idazten duzu? Begira. Idea, beti da historia, eta nik horri buruzko liburuak idazten ditut. Eta badauzkat ideiak, historia pertsonalak, nire fikziozko pertsona kombinatzen direnak historia pertsonalekin. Bizitza esperientzia realeko pertsonak fikzioa uztartzen dira. Notak, igual 200 horri tan jasotzen ditut notak. Eta gero gidoi bat idazten dut, 500 bat horri aldetakoa. Eta hor, jasotzen ditut xehetasun guztiak, liburu horretan jaso beharreko xehetasun guztiak. Xehetasuni txikienetara iritzi arte. Nire argitaratzaile Amerikarrak irakurtzen du, komentarioak egiten dizkit, gero etxera joan eta liburua idazten dut. Orduan jakinda, liburuak hainbeste zehaztasun dauzkala, hain oso konplexua da, aberatsa da xehetasun historikoetan, eta orduan aurre struktura hori edukita, gero zenak osatu ditzaket non improvisatu dezakedan, baina struktura orokorra oso era logikoan antolatua dago. Eta gero esaldiak sortzen dira horri aldeetatik, gero berri idazten dut, benetan perfektoa dela iruditzen zaidan arte, eta gero eskuz idazten dut. Sekula ez dudalako ordenagailurik erabiltzen, ezertarako eskuz idazten dut. Badituzu, ideia berriak zure hurrengo novelarako, hasi altzara hurrengo novela idazten? Bai, biltzen ari naiz dagoeneko ideia batzuk. Zein izango da izenburua? Oraindik ez dakit. How much time did you dedicate? Zenbat denbora eskaini diozu azken novela honi? 3 urte.
pentsamentu asko, dedikazio asko, ideia asko, arrasko, historiari buruzkoak, argudioa, politikari buruzkoa, Bigarren Mundu Gerrari buruzko gauza guztiak, falangeari buruzkoak, Espainiako Gerra Zibila, Weimarren Berlin, komunistak, fascistak, indarkeria kaletan, hogeiko urten bukaeran, 30-ekoen hasieran, sute bat Griffith Parken gertatu zena, urrian, 33ko urrian, eta sute horrek hil zuen parkea garbitzen ari zen jendea. Baita tren bati asaltoa, urrea zeraman hau fikzioa da, eta baita ere zenbait ekaitz Los Angeleseko iparraldean hasten zirenak, eta Baja Kaliforniara, Mexikoraino jaisten zirenak, tximist horiek, baita ere internamentu zelai japoniarrak Kalifornian, baita Baja Kalifornia ere, Mexikoko polizia estatalak eta Ameriketako inteligentziak egin zuten lana, eta hori guztia 3 urtetan asko pentsatu behar izan dut, asko, eskerrik asko. Arratsaldeon. Esan duzu, novela poliziako asko irakurtzen duzula. Zein da genero honetan autore beharrezkoa, edo garrantzitsuena. If you're talking about what we might call the police Novela poliziakoetaz hitz egiten baduzu ez, prozedura polizikoetaz, Joseph Nombo litzateke, Los Angeleseko polizia bat, gero novela idazle Lunalt, baita ere, Donenfield. Horiek dira maisuak. Novela poliziakoen maisuak non deskribatzen diren poliziaren prozedura guztiak eta realistagoak dira beste novela batzuk, baina gero dago Egmont Payne, idatzi zituena, baita ere, novela haue 2005 aurretik, eta gero Caroli Guai, 15 novela edo prozedura poliziako idatzi zituen. Polizia jefe bati buruzkoak, Konetikan, estatu txikitsu bada hori, eta baita ere detektiba bat hilketena Nueva Yorkekoa. Horiek dira niretzat benetan genero honetako maisuak. Barkatu, bigarren kaldera bat egiten dizudalako, ez dut aukera galdu nahi. Iruditzen zait hasieran zuk sufritu egin zenuela lehenengo novela idatzi zenuenean, zure implikazio pertsonalagatik. Horrela izan zen? Eta horrela izan bazen, noiz utzi zenion sufritzeari, idaztean sufritzeari. Ez du sufritzen. Izugarri gustatzen zaita, egiteagatik ordaintzen didate eta hemenago zure herrialdea bizitatzen, eta izugarri gustatzen zait idaztea. Nire lehenengo novelaz diozu, Bramesen Requiemaz, zeren agian, hor ez ditut esperientzia pertsonala sartzen, ez da? Bai, alkoholismoa, baina gero edateari utzi nion, eta beraz, amaiera zoriontsu bat eduki nuen horretan. Ez naiz izan asko sufritu dudan pertsona, asko gustatzen zai bizitza bikainari naiz pasatzen.
Nik uste du sekula ez naizela egon deprimituta, bai, batzutan kezkatua bai egon naiz. Azerre, batzuetan, baina sekula ez deprimitua. Hori gehiago Dostoievskirena da. Dostoievskik bai sufritu zuen. Joyce Carolok deitzen zidan Dostoievski Amerikarra, eta hori alago handia da, baina ni sekula ez du Dostoievski irakurri, eta ez dakit hori egia den, edo ona den, ez dakit Dostoievskoa naizen. Bueno, Dostoievski bai zen sufritzen zuen tipo bat, ere sufritu zuen bai. Lehenik, eskerrik asko zure obra guztiagatik, nik asko disfrutatzen dut. Galdetu nahi dizut, ea datozen nobeletan aurre ikusia daukazun trilogia Amerikarko pertsonaiak, Bibontugan, Bitel, pertsonaia horiek azaldu daitezke zure eleberri berrietan, novela berrietan. Litzoel Porfidian azaltzen da nire lehenengo novelan, eta egin behar dudan lehenengo gauza da frogatzea deskribapen fisikoak eta baita adinak ere pertsona horienak, nire lehenengo bi serietako pertsonaia horiek trilogia horretakoak Mundu Gerrako eta Elaine Pete Camper, Jack Huxley, Dave Klein, Bud White, gaztegiak ziren poliziak izateko 42an. Edo deskribatzen ziren, Bigarren Mundu Gerran burrukan ari ziren pertsonaiak bezala, beraz ezin ditut erabili. Eta horren jarraipen oso zehatz bat egin behar dut, eta gero ikusi zer egin dezakedan beraiekin. Zein izan da zuretzat idazten libururik zailena? Porfidia, aurrekoa. Lehenengo Los Angeleseko laukotearen aurrekoa, eleberri izugarria delako, eta denbora errealean garatzen da. Da narratiba bat liburu erloju baten ordua jarraitzea bezala, 52ko Gary Cooperren pelikula bat bezala da. Alegia gertatzen dana beste momentu batean, eta 82 minututan gertatzen da pelikula eta Porfidio Pearl Harborren bombardaketa garaikoa da. Eta Pearl Harbor baino lehenago abenduaren 6an hasten da, eta 3 egun irauten ditu erlojuaren orratzak jarraitzen ikuspegi desberdinekin, jende izutua zegoelako, Los Angeles, Japoniarren eraso aereo baten mehatxupean zegoelako. Eta jendea, benetan izutua zegoen, jende guztiak, historia amorosoak zeuzkan, hiltzeko beldurre zeudelako, argiak itzaldu ziren gainera Los Angelesen, kanpoko argi guztiak itzaldu egin ziren, eta hori egiten zen Japoniako hegazkinek etortzen baldin baziren, ez zezaten ikusi eraikinak, eta argiak itzaltzen baldin baziren oso modu zehatzean itzaldu behar ziren. Beraz, idatzi nuen liburu bat, erlojuaren orratzak jarraituz bezala, eta ordan oso zehatza izan behar duzu historia pertsonalak kontatzerakoan, gero baita ere, historia erreal, subsidiarioak, amorosoak direla, eta bar. Gabon, eskerrik asko etortzeagatik, galdetu nahi dizut. Perfidia novelan, Daldi Murren alaba,
bezalako azaltzen dana La Dalia Negra da. Darley Moore da aktore txikitxo hori baita ere. This Stone ere azaltzen da. Eta badakigu beraz nola bukatzen den. Ba, liburua bez baduzu irakurri ez dizuet ezer esango. Ezin dut ondatu irakurri ez dutenentzat. Gustatzen zitzaizun irakurtzea gaztetxoa zinenean, idazle izan nahi zenuen? Pentsatzen zenuen, hori izan zitekeela zure karrera? Nere aitak erakutsi zidan irakurtzen oso gaztean nintzenean. Nere amodioetako baten da irakurketa, beti izan da nere amodioetako bat. Herrialde lotuta daramatia bizitza. 8-9 urte nituenean konturatu nintzen novelak idatzi nahi nituela. Bueno, denbora pasatu nuen, hasi arte sekula ez nituen ikasketak bukatu, sekula ez nuen idazketa eskolarik eman. Agian hori talentu bat, eta boxeadore Errol Spencer Juniorrek, boxealari amerikarra, Porterren kontra burruka egin zuena, titulu bateratua lortzearren. Bueno, orain pelea bat egongo da, eta ni Madrilen egongo naiz ezingo dut ikusi, eta Spence, larun bat honetan burruka egingo duen, esan zuen talentua jainkoak ematen duen zerbait dela, eta nik horretan zien izten dut. Eta gero zuk trebetasuna garatu behar duzu, talentua eman dit jainkoak, doain bat eman dit, eta nik uste dut lanak gogor egin dudala trebetasun hori garatzeko. Amerikaren historiako ze puntutan, edo ze historiaren ze punturi buruz uste duzu ez zuela merezi idazteak. 72 da, bueno, puntu bat zeineari, hortik aurrerakoari buruz ez da idatzi behar. Nire instintuari jarraintzen diot. Los Angeleseko kuartetoarena trilogiak gerratearen ondoko garaiari buruz idazten du, 46-tik 56 bitarteko garaiaz. Eta hor bat dira pertsonaia batzuk. Azken garai honetan, garai hauetan sortu dut alako historia bateratu bat, 51 eta 72 bitarteko garaia hartzen duena. Arrazoiak, hone buruzko arrazoiak galdetu dezaket, arrazoiei buruz, sekula ez dut pentsatu horrela da. Diolroik jaunak, bueno, instinto bat daukadanean, badakit itzuliko naizela horretara, instinto indartsu bat daukadanean fiatzen naiz horri buruz. Era bat fiatzen naiz gainera horretan. Bueno, beraz, hemen utziko dugu. Eskerrik asko, eta eskerrik asko Elroi jaunari.
Bai, horrela, garrantzitsu, importante sentitu arazen hauzu horrela eskumuturra jotzen ditudanean.